Pixkat nekatua nago, azkenean larun batean lehenbizi ospakizun besta izan genuen, afari ederro bat antolatu zidaten lagunek eta ondotik trago bat baino gehiago hartu genituen denek elkarrekin, oso ederra izan zen, eta atzoko egunarekin, igandearekin elkarrezketa pila batetan nituen komunikabideetan, orduan lo gutxi egina nintzen, baina alere nola oso pozik nintzen ikusten dut poz horrek laguntzen duela eta azkenean energia handia emate dizula eta oraindik irauten ari dit poz horrek eta espero dut pila bat irautea. Egia da garai batean gustatzen zitzaizkidala batez ere bat eta bi zenbakiak eta txikitatik, eskolartikotatik eta hola, ez dakit ganbaran edo kartzelan egotea ez zait behin ere sobera gustatu, luzea egiten zaidalako. Baina orain dela urte batzuk erabaki nuen ez zela oso estrategikoa pentsatzea zenbaki bat nahi nuela, ze azkenean gero zozketa bada eta edozein zenbaki tokatzen altzaizu. Eta orduan aurten txapelketan ez dut pentsatu horretan, eta eskerrak, ze 3 aldiz tokatu zait 6. postua txapelketa honetan. Eta ez dakit, uste dut gustua ere hartu dio dela, ikasi dut ganbarako denbora aprobetxatzen, eta 6. postua tokatzen zaizunean, baduzu aukera alde batetik lasaitzeko eta pixkat zerbait jan, eta nolabaiteko resetu bat egiteko edo kantatu duzuna errepasatzeko eta denbora emateizu gero berriz engantzatzeko eta berriz urduri hartzeko. Eta orduan, uste dut hon egin didala eta batez ere jakin dudala egokitzen zitzaidan horren arabera moldatzen. 8. handian ilusio handia egin zidan Mirenekin tokatu zitzaidalako, hori zozketa hartu genuenean ikaragarrizko ilusioa. Gainera, nahi genuen 8. handia elkarrekin egin, elkarrekin aritu gara bertso eskolan, eta bertso eskolan doinu diferenteak probatu ditugu, eta 8. handian beti kantatzen genuen argizagiak argitzen dizu doinu horretan. Eta zozketa hartu genuenean, erran genuen ze ongi, doinua baterako dugu, eta doinu hortan kantatu genuen, zoragarria eruditzen zaidan doinuan. Eta gaia nire ustez, ez zitzaigun bereziki erresa egokitu edo uste dut ez Mirenentzat ez nirentzat ez zela oso hurbileko gaia, Marieneakoa. Nik neuk ez dut detailetan kontrolatzen gai hori, lerro loditan edo badakit zer den, baina uste dut asmatu genula eta nik gustora gelditu nintzen 8. handiarekin. 8. txikian ere Aitorrekin, jo garen zera hori, 8. txikiko gaiak beti izaten dira pixkat absurdoak, baina gustora aritu nintzen. Egia horre izan nuen sensazioa izan zela, ez ginela asko iristen ari publikora edo erantzuna hotz xamarra sentitzen nuenik, eta orduan horrek dudatxoa bezala sortzen zidan, ongi ari dute ginen edo ez, baina saiatu nintzen nire buruari erraten hori pertzepzio bat zela eta aurrera segitzen. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Beti aritzen naiz pozik, beti dantzan ta kantari, gure etxeko txokoan daude jostailu ugari, baina bete beharretan gero izaten naiz nagi. 5 urte bakarrik ditut, ez alduzuen abari. Logelan geunden gubiok, ta ari ginen jostari, ustetan nintzela ona, ustetan nintzela
flako bat eman diot, nere anaia txikiari. Anaiaren aurpegian nagusitu da ikara, negarrez hasi da eta eskutan dauka dardara. Gu normalean gustora jostetan egoten gara, baina ama iritsi da, bapatean logelara. Segidan begiratu dit, ume zertan ari zara, zure irrifar gaizto horrek aisalatzen behar bada, zure irrifar gaizto horrek aisalatzen behar bada, gaurko hontan arrazoia nere anaiarena da. Amatxok abiatu du nere aurkako boikota, errandit bazkaritako gaur izanen duzu zopa, horrela doa zigorra eta zigorraren soka, beraz marmarka hasi naiz, bueltaka dabil errota. Ia jostailu guztiak lurrerantza ditut bota, ados irabazi duzu anaia gaurko borroka, ados irabazi duzu anaia gaurko borroka, baina hau josteta baitzen ez du hainbertze inporta. Ez nuen burutan aurretik olako keinurik egitea, baina gaia entzun nuenean ez zitzaidan nola bide argirik bururatu, eta pentsatu nuen gaia ume baten ikuspegitik kontatuz gero, pixkat buelta ematen zitzaiola, ez? Edo ez da berdina pertsona heldu bat arrazoia izan nahi duena, eta onartzen duena ez dukala arrazoirik, edo ume bat, ez? Ume baten buru gogortasun hori eta ume batek onartzea bertzeak duela arrazoia, aldatzen du pixkat gaia, eta interesgarria iruditzen zitzaidan ikuspuntua, eta orduan, nahiko simple uste dute egin nuela, egoera simple bat, burura etorri zitzaizkidan segidan nire biloak, aizparen alaba eta semea, eta ikusi bezala egin nuen eszena, eta gustura aritu nintzen, eta nola Bardozen ere ume baten ikuspegitik kantatu nuen, erabat bertze gai bati lotuta, kantatzen ari nintzen bitartean, Nik uste dut, hirugarren bersoaren bukaera pentsatzen hasi nintzen, lehenengo biak kantatuta, oroitu nintzela, eta pensatu nuen, igual keinu bat egin diezaioket, eta ez nekin norbaitek ulertuko ote zuen, baina, azkenean, hori sartu nuen, ez? Bardozekoan erran nuen etzela jolasa baizik eta erasoa, eta Xilagako finalean,
hau bai jolasa izan da, eta beraz ez duen beste inporta, ez? Hor uste dut izan nula finaleko argitasun momenturik handiena edo, ez dakit, gaia entzun nuenean, ADN-a entzun nuenean, segidan etorri zitzaidan burura desobiratzen kontua eta ADN frogak, eta ez dakit zergatik, baina hori etorri zitzaidan bat batean. Eta gainera, bertze bidea jende honitzek pentsatu zuena, ez zitzaidan burutik pasatu ere egin, Maialenek kantatu zuen bezalako zerbait adibidez. Kezka izan nuen, ea Maialeni ere hori etorri ote zitzaion burura, 36ko gerrarena eta azkenean bigarrena zarenean ez duzu nahi izaten bertzearen antzeko zerbait kantatu, baina ezin duzu jakin, orduan, erran, listo, hau kantatuko dut, eta listo, bideo nahi iruditu zitzaidan, eta gustura kantatu nuen, eta uste dut desente konektatu nuela publikoarekin. Gaur entzun dut berriz goizean bakarkakoa, eta agiarren uste dut egin nuela eta oso gustora nago. ADN frogaren emaitzak iritsi dira. Emaitza argia da. Lehenik Afrika hartu omen zuten, irudikatu eszena, Nafarroara joan ziren gero, ala segituz eskema. Ezkerti harta euskaltzalei, jarri zieten kondena. Eta oraindik bizirik daude, berez hori da problema. Aldi berean sentitzen ditut, poza, tristura eta pena. Gure birraita txirena, 36. urtean, anzturan utzi zutena, anzturan utzi zutena. Auzolanean abiatu zen, baina gure abentura. Ta Arantzadi hor izan genuen, beti eskutik eskura. Arkeologia mundu bat baita, sortzen duen alilura. Eta eskerrak eman dizkiet, eta gainera gustura. Gu bezalako batzuengatik, ez dagolako aztura, baina oraindik martxan dauzkate, kartzela eta tortura. Ai birraitatxi hila baitago, ta bizirik diktadura, ta bizirik diktadura. Bere herrian jada prest dauka, beretzako hilobia. Eta beharrik gure mentura, ez du
zaigula hil zoria. Jarriko dugu harri eder bat, badugu kategoria. Berso batekin eta airera, joanen baita xoria. Guk badakigu haiek ez dute, inoiz eginen ongia, baina alere segiko dugu, hau da egungo ogia. Duintasunez manten dezagun, arbasoen memoria. Arbasoen memoria. Erdizka entzun nuen saioa, eta oraindik ez dut aukerarik izan dena berriz entzuteko. Puska batzuk entzun ditut, baina dena ez. Baina hori, sentipena nuen denak ongi ari ginela. Inorretzela erori, iruditu zitzaidan, eta denak ari ginela asmatzen momenturen batean edo bertzean. Hasieratik nabaritu nuen, bai, lehenbiziko ofizioetatik bertzeak entzun, eta horretzen naiz pentsatu nuela, ai ama, ongi ari dira, Eta horrek pozten ninduen, baina aldi berean pentsatzen nuen ongi inbar duzu, hau baino hobeto egin baldin baduzu, ez? Bersoak hori du, ez? Lehia da, baina sorkuntza da, orduan pozten zara besteek ongi egiten dutelako, zuk zuria inbar duzu, bueno, hor, bai, uste dut hori, bai, uste dut saio nahi genuela denek, eta hori oso pozgarria da, zera ardura horrekin ere bazoaz finalera, ez? Sekulako porrota litzateke talde bezala saio eskari bat egitea, ez? 2000 lagun etorri direnean zuen zutera, baduzu ardura kolektibo bat, saio on bat egitearena. Bai, beti ditute nire gustuko gaiak edo, eta nituen gai desente hor buruan, baina aldi berean erabat irekia nindoan, ze uste dut importantea dela gaia ongi entzun, eta ea horrekin zetortza izun, eta gaiari ongi erantzunen dion bide bat aurkitzea, ez? Uste dut, baldin bazoaz pentsatuta zaizeri kantatu nahi diot, zailagoa da gaiari bete-betean erantzutean, nire ustez. Orduan, uste dut importantea dela irekita joatea, eta hola joan nintzen, eta funtzionatu zian. Bai, prentsaurrekoan ere aipatu nuen, euskararen aldeko beste handi bat izatea nahi nuela, eta izan entzela, eta uste dut ala izan dela. Ipar Euskal Herrian euskararen egoera oso zaila da, euskara erabat mespretxatua da, hezkuntzako datuak duela gutxi argitaratu dituzue komunikabideetan, eta ikusten da ez, ikasleen erdiak baino gehiagok ez daukatela inolako kontakturik euskararekin eskoletan, eta gainera mailak aitzina joan ala gero eta okerragoak dira datuak, hizkuntza politika desastre bada, bai, alde batetik, Frantziako estatuak egiten duen hizkuntza politika linguizida da, Euskal Herrian euskarazek erabiltzen duen hitza baliatuta, eta bertako instituzioek egiten dutena ogi papurrak baino ez dira. Eta orduan, euskara bizirik dago euskalgintzak egiten duen lan ikaragarriari esker, euskalgintzak eta kulturgintzak. Eta horretan bertsolaritzak eta bertsolarien lagunak elkarteak ikaragarrizko lana egiten du, bai bertso eskoletan, bai bertso saioen sustapenean, eta silaba puzle horretako bertze pieza bat da, oso importantea. Eta gainera ikusi da aurtengo silabak sekulako arrakasta izan duela, saio guztiak hasieratik beteak izan dira, bersozaleak egarri, eta gainera saio desente ziren aurten, fase bat gehitu delako.
eta hori oso pozgarria da, eta finala bera Euskararen arnasgune bat da, ez? Arratsalde osoa erabat euskaraz eta hitzaren jolasarekin eta gozamenarekin lotuta, uste dut opari bat dela, denentzat, bertsolarientzat, baina bertsozalentzat ere bai, etxetik ere jende pila batek segitu zuen, ez bakarrik Ipar Euskal Herriko jendeak, Euskal Herri osoko jendeak, eta uste dute euskaldunok behar ditugula olako gozamen momentuak merezi ditugula beti gaude borrokan, eta bueno, plazerra ere merezi dugu. Txapelketa itzina joan ala, eta ikusten nuen saio guztiak irabazten nituela, eta gainera finalera puntuazio handienarekin iritsi nintzela. Eta nik uste dut ja Aierrako saio inguruan edo, ja hasi nintzela pentsatzen, Maiane, aukera bat da, buruz-burukora pasatzea, eta borrokatu arruzu horregatik, eta hortan saiatu naiz. Lehenik nire burua konbentzitzen, eta sinetxarazten posible zela, eta hortan ingurukoek pila bat lagundu didate, ze kostatzen zai batzutan nire buruan sinestea, beraz eskerrak eman behar dizkiet, eta ja finalera iritsi nintzenean, argi nuen buruz-burukoa zela helburua eta alba zen txapela, eta gainera erran nahi nuela, publikoki ala zela, uste dut bertsolari hori kostatzen zaigula, eta emakume hori ere kostatzen zaigula, ez erratea irabazi nahi dut, ez? Eta ez dauka ezer txarrik hori errateak. Gainera, hori erraten baldin baduzu ere, eta gero ez baduzu irabazen, ez da ezer pasatzen, ez? Azkenean lehiaketa bat da, txapelketa bat da, eta denak ez goaz irabaztera, baina batzuk bai, eta gogoan nuen errateko, eta bete da, beraz, bikain. Duela 4 urteko, 4 erratut, baina 5 urteko finalera askoz xaloago iritsi nintzen. Nire helburuak arrazen finalean gozatzea eta albaldimazen saio ona egitea, eta uste dut lortu nuela. Eta uste dut lortu nuela entzulengan gelditzea, ze hori eta gero saio dexente atera zitzaizkidan, eta uste dut Xilagako finalari esker izan zela, orduan oso pozik nengoen horregatik. Baina 4 urte hauetan aipatu duan bezala uste dut hobekuntza nabarmena egin duela bertsotan, plaza dexentetan kantatzeko aukera izan dut, eta horrek esperientzia bat eman dit, eta horretaz aparte lanketa personal eta kolektiboa egin dut bertso eskoletan eta etxean, eta erabat diferente ninduen. Publikoak diferentea irakurtzen ninduen, aipatu da bezala ja banintzelako txapelerako hautagai bat, duela 4 urte ez bezala, eta nik ere diferentea ikusten nuen nire burua, eta ametsak diferenteak nituen, erabat. Pentsatzen dut baietz, normalean hala izaten da, ez? Txapelketaren funtzioetakoa da bertsolariei ikusgarritasuna ematea, emanez batzuk ikusgarritasuna handiagoa lortuko dugu bertze batzuk baino, eta txapelak ere sekulako ikusgarritasuna ematen du, finalagatik beragatik, baina gero komunikabideetan agertzen zara, eta pentsatzen dut deituko nautela saio gehiagotatik, ez dakitzen bat izanen diren, baina, orain arte bezala pozik hartuko ditut gonbidapenak, eta libre baldin naiz behintzat joanen naiz saio horietara, orain arte egin dudan bezala, aldudana ematera, eta espero dut txapela zaidala zama bilakatuko, ze badut beldur hori ere ez, batzutan ematen du txapelduna izan zarelako orain superrongi maruzula bertxotan, eta, finala baino aste bat lehenago bezala hariko naiz ni bertsotan seguraski, orduan jendeak ez duzela espero orain arte egin ez dudanik, baina saiatuko naiz hurbiltzen diren bertsozale guztiein ere onena ematen. Nitze galdetzen didate edo galdetzen didazue, baina ez dakat bat ere buru da hortan oraintxe bertan, orain nahi dute txapela ospatu eta batez ere atxeden hartu, eta gogoa dut bertso eskola normal batzuk egiteko. Ze azkenean txapelketak pila batera egiten du bertso eskola egiteko moduan,
eta nire berso eskola iraunkorra Alazne Untxalorekin dudana da, gaixoa erraten nion, ja honen zara nazkatuta txapelketa, ze bera azken urtetan ez da Nafarroko txapelketan atera, baina niregatik txapelketako ariketak egin barri izan ditu bertso eskolan, eta pila bat eskertzen diot. Baina, gu normalean bertso eskolan gehienetan librean aritzen gara, gure artean solasean ariko bagina bezala, baina bertxotan, eta gogoa dut olako bertso eskola batzuk egiteko, gozamen hutsezkoak. Eta gero, alere, laizter pentsatzen dut izanen dela izena emateko momentua, eta horrek berriz aktibatuko gaitu, eta prestatu beharko da Euskal Herrikoa ere. Gainera, lehenbiziko aldia da Euskal Herrikoan kantatuko dudana. Aitzinekoan ordezko gisa joan nintzen. Eta ez dakit, esperientzia berria izanen da niretzako. Eta hori ere saiatu nahiko nuke ahalik eta gehien baliatzen, baina oraintxe bertan ez daukat inolako helbururik.